Bueno, hementxe dugu esaiteko ordezkaria, eta berak esplikatuko dugu pixkat, aurten ere mendimartxa edo antolatzen ari zarete. Zer da mendimartxa? Bueno, esait Euskal Selekzioen aldeko iritzi taldea da. Gure helburua da Euskal Selekzioen aldeko aldarrikapenak egitea, eta urtean zehar zenbait ekimen desberdinak egiten ditugu. Eta mendimartxa bada beste ekimen bat aldarrikatzeko, eta ja 12 urte daramagu mendimartxa hau antolatzen. Aurtengoa, nondik nora antolatu duzu edo nola zabiltzate prestaketetan edo? Urtero ibilbide desberdinak egiten ditugu, eta beti ahaleginak egiten dugu hegoak eta iparra eta hegoa lotzia. Sasinbuan gainetikan pixkat aldarrikatzeko herri bagarela, eta horregatik gure eskubidea daukagula. Eta aurten egingo dugu Bidasunen, Nafarra beran dagoen azken herria eta ja Frantziakin mugak egiten duena, Bidasunen hasi, Nafarroan 4 egun ibiliko gara, eta gero Nafarra garaia pasako gara, beste egun pare bat, eta azken eguna Gipuzkoan egingo dugu, eta Donostian bukatu. Alegia, Bidasunen hasi eta Donostian bukatu. Bueno, mendimartxa aipatzen da. Mendimartxa esaten danean zer esan nahi duzen. Agian ikusten ari da norbaitek esango du. Nik ez dakit egin ahal izango nuken, nolako etapak dira, ze esfortzu eskatzen du, guzti hori esplikatu galtzen guke? Bai. Egia da ohiturarik ez baduzu mendian ibiltzea, sufritu egingo duzu. Zeren azken finean ezin dugu ahaztu, 8 eguneko zeharkaldi bada, batez beste 20-25 kilometro inguruan, etaparen bato beste gehiago izango du, bino gutxiago ere bai. Media bezala 20-25 kilometro egunero egin behar da, beraz ez da beharrik izugarrizko kirolaria izatea, nahiko errez egiten da, eta ohituran minimo bat baldin baduzu, tarteka mendian ibiltzea, inungo arazori gabe egiten duzu olako zeharkaldi bat. Historia da, ezer ez baduzu egiten, 8 egun, azkenin sufritu egiten duzu. Bino bestela, gozatzea, besterik ez duzu egingo olako mendimartxa batean. Mendiko, etapak nolako diren aipatu duzu, baina nolako jendea elkartzen zerate? Zarrak, gazteak? Zorionez, ja 12 urtek ematen digun esperientzia garbi erakusten du adina guztietatik eta jende guztietatik etortzen direla. 15-18 urtetik aurrera urtero badago gaztea gurekin etortzen direna, baina ni bezalako beste gazteak ere, alegia 60 urte dituztenak edo ditugunak, elkartzen gara. Beraz, giroa oso irekia da, oso giro euskaldun eta jatorra da, eta nik uste dut norbait animatzen bada bai kuadria mailan edo bakarri izanik ere berehala bere gustoko giroa aurkituko duela. Eta bertan erabili beharreko tramankulo guztiak eta motxila dala, 8 egunetako erropa dala, hori guztia nola egiten duzu? Bai, hori normalian izaten da jendea jakin mina dabiltzatela. Da, mendimartxa bat guk autobusa jartzen dugu jendea Bidasunera eramateko, eta gero, 8 egunetan arropa dela eta bestia dela gauza pila bat behar dira. Gu jartzen dugu autobusa, jartzen dugu kamioia, gosaria guk jartzen dugu, eguneroko fruta guk jartzen dugu, ogila jartzen dugu, eta momentu honetan aldugu esatea afariak ere antolatua daude. Beraz, zama guztia kamioi batian eramaten da, eta jendeak bakarri eraman behar ditu bizkarrian 4 kakauetek eta kamiseta aldatzeko besterik ez du behar, zeren gaineko guztia antolatuta dago eta kamioi batek garraiatzen ditu olako gauza guztiak. Eta guzti horrek zenba balio du? Asko balio du, bino zenbat kobratzen dugun esango dizut. 300 euro, 2 aukera daude, bata da 200 euro inskrizioa edo apuntatzea, eta nahi baduzu afari guztian barne 300 euro. Horrek ez du esan nahi
naita ez 300 euroko kuota ordaindu behar duzula, zeren aukera da osoak egitea, baina erdila egiten baduzu, kostoa ere erdila izango zen, edo egun soltoak egin nahi baduzu aukera badago. Eta gero ere, badakigu zenolako egora ekonomikoan gaude, badakigu jende asko nahiko larriak ari dira pasatzen, orduan guk ere aleginak egingo dugu olako jendea zailtasuna baldin badituzte, langabezia dela edo ikaslea direla edo dena delakoak, gogoa baldin badute gurekin etortzea, dirua ezin du izan oztopo bat. Gurekin harremanetan jarri eta moldatuko gara. Ez dakit, 100 euro zin badute, hori bino gehiago zin badute ordaindu, moldatuko gara. Jendea deitu dezala eta moldatuko gara. Azken aipamena horixe hain zuzen ere, nola jarri litezke harremanetan gurekin? Esaiteko web horrian badago mendi martxarena eta hor aukera dago informazio gehiago jasotzea edo apuntatzea.